Orain dela pare bat urte, Iñigo Azkona hasi zen elantxo betar ezagunei argazkiak egiten. Hasieran inolako helbururik gabe, baina apurka-apurka lana gorpuzten hasi zen, eta 40 erretratuz osatutako liburua egiteko proiektua sortu zen orduan. Beti dago pertsona karismatikoago bat, bere lanagatik destakatu egin duena, emakumeen lana ere azaldu behar genuen. Makuesak izeneko liburuan bertokoak agertzen dira, Xabieren Beita bertsolariak eginiko testuekin batera. Zaiatu naz pertsona bakoitzan bizitzara hurbildu eta beren perspektibatik sortzen. Beti be itsasoa lotura. Elantxobeko auzokoek ilusioz beteta hartu dute parte proiektu honetan, eurek bizi izan duten giroetan erretratatuta agertzen direlarik. Hau da, arrantzarekin lotutako eremuetan. Posik, boriz errekuerdu ukitzeko betirako. Bai, aprobeta horrez eurrera taten bagoz, gerukut hilau dauta. Neupe bat egin dute markunan libre izin handu, dedatu. Udalak arrantzatik bizi izan diren aurreko belaunaldiei ere omenaldia dela azpimarratu nahi izan du. Guk nezen gune hone aspirituaz da, elantxobeko kulturie, histori zen geratzi, eta lezeteko gure nike urte batzu behar umieko da zein, bezateko bitxu elantxobe olako asan. Liburuan betiko izango dira, baina hurrengo hilabeteetan argazki osatutako bilduma ere erakusgai izango da elantxobeko portuan. Arego, Gorroño, Arza, Badiola, Ibarrangeluko arrantzaleak izan ziren elantxobeko lehenengo biztanleak. Orain liburu honetan eta erakusketa honetan agertzen direnak, belaunaldi guztien ordezkariak dira, azken batean herri honen memoria historikoaren protagonistak direlako. Olatuen soinu entzuten ez dugunean, orduan ohartuten gara, egunero ezberdina dela. Alaxe dioen Beitak testu batean, erretratuekin gertatzen zaigun bezalaxe. Ezberdinak bai, baina denak olatuen doinuz hornituta. Bertxotan eta dantzan, lotuz.